Kaixo, bideo honetan sakabanatze neurriak zelan kalkulatzen diren ikusiko dugu, eta ikusten duzuen bezala oinarritu naz aurretik egindako ariketa, bai? Taula honetan jadanik agertzen direz kalkulo guztiak eginda, eta grisean jarri dut behar izango ez duguzan kalkuluak edo zutabeak. Orduan, sakabanatzen neurriak. 3 sakabanatzen neurri ikusi dugu. Ibilbidea edo eina, bai? Eta eina edo ibilbidea, eta hau adierazten dugu atze baten bidez, bai? Eta hau zer da, ibilbidea da aldagaiaren balio handiena eta txikienaren arteko aldea. Orduan, aldagaia hau da, distantzia, ezta? Lanera langileek egiten daben distantzia. Zein da aldagai honek hartu dezaken balio txikiena? 0, lehenengo tartearen lehenengo ertza edo muturra, orduan 0. Eta zein da hartu dezaken baliorik handiena? 200. Orduan, zein izango da eina edo ibilbidea? Zelan kalkulatuko dugu? Hartuko dugu baliorik handiena, 200, eta kenduko diogu baliorik txikiena, kasu honetan 0. Beraz, ibilbidea edo eina izango litzateke 200. Gero, beste sakabanatzen neurri bat da bariantza. Bariantza adierazten dugu honela, izkigreko baten karratua bezala. Eta bariantzaren formula ikusi dugu dala, momentutxo bat, x azpi karratura bider f i zati n ken xaren batazbestekoaren karratu. Orduan, argi dago hemen, beste zutabe bat gehitu beharko diogula taulari, ezta? Eta azkenengo zutabe honetan jarri beharko dugu bariantzaren formularen zenbatzailean dekoguna xi karratu bider f. Bai? Orduan, zutabe honen goikaldean jarriko dugu x i karratu bider fi. Eta egingo dugu biderketak, bai? Orduan, x i karratu bost bider bost, bider fi, bider 20. Jarriko dut lehenengoa, argi izan dezazuen zelan egiten da. Baina jabi urrengoak ez dudaz jarriko, bai? X i karratura, hau da, bost berbi, bider 20. Honek ematen du, 500. Bigarrenean, x i berbi bider fi, hau da, 17,5 berbi bider 23, ematen du 7.000 eta 423,75. Urrengoak, gauza bera, egiten duzue biderketa eta 42.187,5. Urrengoa, 123.750. Eta azkenengoa, 112.500. Kalkulo guztiak eginda ditugunean, esaztu hemen eskatzen dena dela, honen batuketa ikusten duzue zeinu hau, gure dago esan, batukaria, hau da batukaria, sigma maiuskula. Orduan, hemen egin behar ditugu, kantitate guzti hauek, batu. Eta batura hau, ematen du, 285.000, 981,25. Beraz, bagoaz bariantzaren formulara, eta izendatzailean jarriko dugu, zenbatzailean jarriko dugu 285.981,25. Izendatzailean N maiuskula, 100, badakigu. Ken, batazbestekoa, karratura batazbestekoa aurretik kalkulatuta genuen 40,27 karratura. Eta, formula orain ja zenbakiekaz egiten dugu kalkulagailuaren bidez, eta bariantza izango da 1227,63,24. Eta, geratzen jaku kalkulatzeko desbiazio tipikoa.
Bai? Desbiazio tipikoa da bariantzaren errokarratua. Beraz, erro 1227,374, hau da, 35,18 kilometro. Bai? Orduan, zelan interpretatzen dugu hau? Bueno, bataz bestekoa gehi desbiazio tipikoa eta bataz bestekoa ken desbiazio tipikoa eginez, bai? Bi balio hauen artean dauden balioak normalak kontsideratuko ditugu. Besterik gabe, eskerrik asko,